Egunon, gu Jaionet Andoni gara eta gaur hemen ibiliko gara eguneko ekitaldin berri ematen. Ongi etorri Malarrekoko egunera, hau 6. edizioa da eta aurtengoan Urrozen. Eta ekitaldiari hasiera emateko eskertu ditugu Malarrekoko udal ordezkari, honat etorri izanagatik, eta herriko alkateari oroigarri bat eman diote bai. Eta bain gaurko protagonistekin hasiko gara. Gaur omenduna izan dutuguna, izan du dire herriko 85 urte gotxikuk. Eta, azken finin urte guztioketan Urrozen bizitzan du dire, gure herrin. Eta herria aldatzen joan du da urte horietan, eta hokek aldaketa horien parte izan du dire. Eta hortaz, banaka, 7 dire eta oroigarri txiki bat manen dugu. Hasiko gara. Hasiko gara Bikoiano Artzuagakin. Bikoiano Artzuaga dugu Urrozko herritar zaharrena, seguro denak ezagutzen zuela, ez du aurkezpen ontzitzeken bihar, hori begida herriz herri, plazaz plaza, bere hariakin, bere zapinakin, beti bidaiatzeko prest, bere historio kontatzeko prest, eta bere etxeko ioba Jose Antonio jarriko dioa pañolua. Eta horrengo amendua Josepa Etxegia dugu. Josepa Etxegia joan keneko bordan jaio eta gaur egun aldagin bizi den emakumea dugu. Aurten 30 urte beteko aldi mailure baina ongi dago eta ikusten zaio herrin barna egunero bere pasio maten eta baratzen eta hola. Eta seme alaban ama izan du zen, eta aipatzeko da gaur egun birbilo bat badula, Intza izenekoa, eta Intza beratekin batera hurbilduko da gaur oroigarri ematera. Txalo bero bat.
Uain omenduko dugu Jose Arozena, Jose Garazen jaio zen, eta gaur egun Karakotxin bizi da, 3 seme alaba nakia da, eta beti urrotzen etu da lanin, ostatu, berazindakin, herriko kanteran, eta bain, etxeko jo bazarrenak izaskunek emanen dio oloigarri bat. Horrengoa Nemesi dibarren dugu, Nemesi dirten jaio eta bainik horbizi den emakumea dugu. Emakume gogorra, baserri lantan ibili dena eta 7 seme alaban aman izan du dena, familia handi badu eta kanpon bizi baldin badire ere aurritzur bizten dire baserrira. Eta oneri bere iloba gaztena patuko dio, itxin bizi dena, Josuek, eta bitzen baldin bada hori garrepatzera. Garazen jaio zen, bino baleztenera espostu zen, eta bertan bizi izan du da, etxeko andre lanetan, azindaki, 4 seme alaban ama da, eta honik ere prest dago etxera joaten den edozein gazteri gozatzen amateko, etxeko bere bilobere, bere mimo guziak iteko. Maiko lan badu, eta hoitako batek, Ibaiek batuko dioen koinulua. Txalo bera. Eta horrengoa Pedro Etxegia dugu, Pedro Etxegiak guain sasoi betin dagoen gizona dugu, iztaria amorratua. Erran diguten ez dainela urte pare bat arte guainik 20 metroko postero goitzen zena, inungo beldure gabe, baratze lantan ere guztien dugu guainik. Eta niri urrotzen bizi den bere iloba Juanito patuko dio pañueloa. Eta azkenik omenduko dugu Trini Grajirena. Trini Grajirena Txispeko gordan jaio eta bertan bizitu da, 2 seme alaban ama, eta honik ere baserri batia beti irekintatu joan nahi dutantako, eta bera horregoen da barrenik, umoretsu eta beti pozik. Seguro etxeko lagu joene laguntzen dutela konten bizitzen, eta hoitako zarrenak Maialenek emanen dioan oloigarria. Eta guainak ditu belen, eskerraman Daniel Horelendari pañulokin batera hori partituzte lores horrengatik. Eta guain herriko goz gaztetxu urbilduko dire omenaldu izandu direnei aurrezkoa dantzateko. Txalo bero.
datza kantu batzuk eskainiko ditugu, eta gero etorriko diren Malarrekako herritako dantzari. Lehenbiziko denak batera Urroz Doneztebe ditugu, dantzatuko digute agintariarena, eta gero joan dire herrika sartzen. Lehenbiziko Urrozku, Borobila eta kontrapasa dantzatzera, gero Doneztebeku, arku dantza, Markinako zahagi dantza, Lapurdiko Martin Txipi eta Jose Kandreari dantzatzera, gero Itungu, Txakarrangua eta Kasarranka eta Arinari dantzatzera, eta azkenak Zumbillaku, Martxillako arku dantza eta Martin Txipi dantzatzera. Eta azkeniken, dena batera, manetikuta zazpila hau zikin, agurra. No, zorionak, Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak baita ere. Eskerrik asko. Zorionak. Zorionak, Zorionak. Eskerrik asko. Eta zorionak, Maitia, mozez agurtzen dezur etorrena, nire bihotza bipinak hiltzen da ikustean. Zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta burriko eta ederrena. Maitia, mozez agurtzen dezur etorrena, nire bihotza bipinak hiltzen da ikustean. Zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta burriko eta ederrena. Murrizka eta lauaina, dira bihotzez zuetzateia, nire ona zuretzat nire maite polit paregabea, zutagar maitasunez datorkizuen zuretzera. Murrizka eta lauaina, dira bihotzez zuetzateia, nire ona zuretzat nire maite polit paregabea, zutagar maitasunez datorkizuen zuretzera. Aldu begizonik ez eta ure bere bai, baina neta. Aldu begizonik ez eta ure bere bai. Alduneko gizona, batzutuzu itxua, bestetuzu maikua, bestetuzu okerra, bestetuzu konkorra. Agorik ez begirik ez beharrik bat ez duen ura, ure pelenda, ure pelenda. Ainhoan eskatxik ez eta urdatxurik bai, baina neta. Ainhoan eskatxik ez eta urdatxurik bai. Ainhoako neskatxak batzutuzu eskelak, Bestetuzu modelak, bestetuzu modelak. bestetuzu ergelak. Ez formina egon urtez bizitzeko dina, urdaxuri, urdaxuri da. Maitia nuntzia, nik ez ditut ikusten, ez berririk jakiten, nun
Irusito izan eta lau galdu, resitoaren ama nortean du. Irusito izan eta lau galdu, resitoaren ama nortean du. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Purra purra egin nion adetik, Adetik, ta kukurruku egin zatan eltzetik. eltzetik, kurra egin nion adetik, kukurruku egin zatan eltzetik. La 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 la. Ure
esnatzera, tralalala, tralalala. Mendizaleak aurrera, guazen mendi gailurrera, gogo soinak esnatzera, tralalala, tralalala. Jauzi guazen bide txigorren zetik gora baletatik, ederra da gure herria, maite dugu bihotzetik, ez da ludia noberik, tralalala, ez da ludia noberik.
ontxo grado zu ezateko. Jesus Maria hau entzuteko, nere gizon honeko lan ezateko. Osetxu haitia izilo beto, zeunaz bakarrik egin du niro. Donesteben Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa, etxeko animalientzat era guzietako produktuak, baita osasuntsu egoteko kalitatezko pentsuak. Ilapaindegi zerbitzua, txertoak, errebisioak, operazioak. Zuen zain gaude, Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa Donesteben.